sartzen gara honekin Twitchean, eta zuk nahi dezunean sintonia jarri, eta Hori konektatzen. da. Irratirik ez dut entzuten, momentu honetan, Ez, segituan. Vale, ok. Bai. Goizeko 10:37 ditugu, eta aurkezpenan esan bezala, sustatuko lagunak prest ditugu, irrati bidez eta Twitch bidez. Egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues ondo. Beste tartetxo bat seguria erratiarekin egiteko prest. Primeran, osteguna, gaurkoan martxoak 9, baino gaurkoan atzoko egunari erreparatuko diogu, ez? Bai, bueno, martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna, eta izan zen albistea, euskarazko Wikipediak datu batzuk zabaldu zituela, Bai. eta horiek ere bildu genituen sustaturako, Wikipediaren datu batzuk eta gaurretik ere jasota geneuzkanak. Eta gaia, bueno, anekdotikoa iruditu dezake, baina bueno, ustez badaukala garrantzia. Eta da, emakumezkoen zenbat biografia dauden Wikipedian. Euskaraz. Bai, euskarazko Wikipedian. Baina ikusiko dugu konparazio batzuk beste Wikipedia batzuekin ere bai. Hau da, Wikipediako artikulu asko dira pertsonenak, ez? Eta pertsona horien artean zenbat dira gizonezkoak eta zenbat emakumezkoak. Bueno, historikoki, entziklopedia guztiek eta papelezkoak oraindik gehiago, edo historia liburuek, kontatzen dizkigute gizonezkoen azainak, zientziaren historia, gizonezkoen azainen historia bada. Errege eginak izan dira, baina 10 erregetik erregina bat izan da erdi famatua. Bueno, ospetsuak aipatu ditut, baina bueno, alako perfilekin eta idatzi izan dira artikuluak enziklopedietan, baina eta 20. mendean ere, esan dezakegu horrela jarraitu dugula. Baina, ahalegin bat egin da euskarazko Wikipedian, eta segurazki beste iturri dokumental batzuetan ere, historiako eta gaur egungo aktualitateko emakumezkoen biografia gehiago gehitzeko. Eta, orain dela gutxi, ia martxoaren 8 bezperetan, bi mugarri gainditu ditu euskarazko Wikipediak. Eta bata da, 15.000 emakumeren biografia horriak daudela, eta orain dela urte eta erdi 10.000 ziren, urte eta erdian 150 igo da, eta gizonezkoekin alderatuta oraindik gutxiengoan daude, baina 125 langa ere gainditu da orain dela gutxi, hau da. 4 biografiatatik 3 dira gizonezkoenak, eta bakarrik bat emakumezkoena, baina 126an dago kontua, non eta orain dela 3 urte horren erdia zen. Bueno, grafiko batzuk erakutsiko ditugu Twitch bidez, eta komentatuko ditugu baita ere irratian, Segure komentau zigute, astelehenetan izaten dugu Marisa Barrena, wikilaria, eta berak komentatu zigun hasiera horretan, ez? Erronka bat martxan jarri behar zutela, eta horixe lortu nahi zutela, eta begira, hementxe... Uste dut kontu berdina zaliko garela, neurri batean. Baina, bueno, datuetan finkatuko gara, baina Marisa Barrena da pertsona gakoetako bat, wikipedista, ni ere ba naiz, baina arek lan gehiago egiten du, jubilatu zen eta oin honetara dedikatzen da jotasua, Durangarra, eta, bueno, ezagutzen duzu. Eta merito handi badu, orain erakutsiko ditugun datu hauetan merito handi badu dudarik gabe Marisa Barrenak. Aber, partekatzen dudan pantalla, asmatuko dut, uste dut. Zagian, datuak bota dugu, baina horixe ikustea. Vale. Bueno, lehenengo hola, atzoko argazki bat da, zenbat gizonezko, emakumezko, generoaren araberako sailkapena, eta, bueno, emakumezko eta emakume transgenero definituta dauden biografien artean, 15.000 gaindituta, baina gizonezkoenak 52.000 oraindik. Bueno,
ikusita portzentajeetan alako globo batzuk Bai. eginda, lehen esan duguna. Ba, euneko hogeita sei justitu da emakumezkoen portzentaia, baina portzentaia hau hazi eginda azkenengo Urteetan. urteetan, ez? Mhm. Holako neurketa serio bat egin zen 2017an, eta Bai. emakumezkoen biografiak euneko 13 ziren, 13 Mhm. terdi ziren euskaraz bakarrik. Pixkat igozan, 2020an, 2021an lortu genuen euneko hogeiko, osea, Mhm. bostetik bat, eta azkenengo, eta hauaren neurketa hau egin zen martxoaren 8-aren arira, Bai. eta beste bi urte igaro dira, eta euneko hogeitik euneko hogeita bostera, salto bat gertatu da. Mhm. Bueno, eta hau izan da, kontzienteki, ze azkenengo urte eta erdian, beste hau ere neurketa bat egin du Wikipediak, Bai. eta emakumezkoen biografia gehiago idatzi dira gizonezkoen apaino. Hau da, Begira. nik ere egiten dut, tarteka. Pertsonaia bat ikusten baldin Bai. badut, horrek artikula merezi du. Lehen ministro berri bat dago herrialde batean. Bai. Ba, bueno, ohitura bitxi bada, idatziko dio, gizonezkoa baldin bada, idatziko dio torria delako lehen ministro horri, baina bilatuko dut. Eta herrialde honetan egongo alda emakumezko politikari bat mereziko ote duena ere biografia bat. Ba, bilatu egiten dut, eta gutxienez parekatu edo bat gehiago egiten saiatzen naiz. Eta uste dut, oroar, Wikipedistak ala ari direla, edo Marisa Barna egiten nahi den bezala, ba, taka, historia, aktualitatea erakatzen, eta emakumezkoen biografia gehiago gehitzen. Ikusteagatik, eta portzentaia lortu duguna. Euneko, grafiko hau orain dela egun batzuetakoa da, euneko 25, marra bat ikusten ari gara, euskara dagoela euneko 25ean, hizkuntza desberdinetako Wikipedietan, inguruko hizkuntza gutxietako Wikipedietan, bigarren gaude. Eta nabarmen dagoen lehenengo Wikipedia hizkuntza oraindik eta gutxituago batekoa da. Asturierazko Wikipedian euneko 52 dira emakumeen biografiak. Honek ere badu azalpen bat, eta da Wikipedia oso gaztea da. Hizkuntza horretako demagun aktivismo wikipedikoa orain dela 45 urte piztu da batez ere, eta hasieratik ia euskarazko Wikipediak 20 urteko ibilbide bat daukan bitartean, eta kontzientzia demagun pixkanaka hasiz joan den bezala, asturiar hauek hasieratik ekin diote, ikuspegi horrekin. Baina hala ere, ikusita, beste hizkuntza baten, batzuetan ikusten naiz grafikoan, espainolez euneko 23, katalanez 20, frantsesez ere hortxe, euneko 19,5, inglesez, hau da, munduko Wikipedia handienean euneko 19,5. Bueno, guztietan uste dut ari dela pixkanaka portzentaia hau igotzen. Ze, bueno, Wikipedia bezalako proiektu ireki batean badago honetaz kezka bat, ez? Eta, bueno, ez bakarrik Wikipedia, esan duan bezala, kultura lorra askotan, ez? Eta orduan, hor ere, behin baina gehiagotan aipatu dugu, euskarazko Wikipedia daola ondo kokatuta hizkuntzetan, eta, bueno, bere kalitate neurgailu bat, hau ere izan daitekela iruditzen zait, hor ere ondo gaudela. Beste grafiko honetan ikusten, bueno, ez da oso ondo ikusiko, baina da, emakumezkoen biografiak noizkoak diren, eta ikusten da, azkenengo mendeko aldapa bat goratz. Leheno esan duguna. Historia, begiratzen badu 19 mendetik atzerago, da esparru maskulino bat. Eta, bueno, emakumezkoen biografiak idazten ari garenan, adibide gehiago ditugu, gaur egungoak edo kontemporaneoak edo holako pertsonenak idazteko aukera gehiago du. Hauke iragana ere arakatzea komeni da, eta utxuneak ere on daitezke euskeraz, eta, bueno, alde horretatik historiako pertsonaia eta zientzietako pertsonaia femeninoen biografia gehiago kitzea ere, uste dut badala importantea. Beste grafiko baten... Guain zirkulo, koloretazko zirkulo. Zirkuloak da. Euskerazko Wikipedian, hau da, dauden emakumezkoak ze lanbiderekin asoziatuta daude. Ados. Eta ez dakit irakurtzen dituzun, zirkulo handienak. globo handienak, esan ditzagun.
idazle, aktore, abeslari, zinema aktore, politikari, kazetari agertzen da. Antzerki, telebistako, Antzerki, telebista. telebista gidoi, uste du telebista esatari edo telebista orkestre Bai, delakoren bat claro. izango da. Eta orain aldatuko dut eta pasatuko gara gizonezkoenera. Futbolari. Futbolari. Bueno, hain zuzen ere, futbolaz gutxiago idatziko bagenu Wikipedian, oraindik eta bentaja handiagoa egingo genioke emakumezkoen volumenari. Bueno, futbolari ikusi duzu, eta bueno, beste termino batzuk, politikari ere, hori Bai, emakumezkoetan ere. bai, agertzen da. Ez bola potoloena, baina bat zegoen, Mhm. idazle, Bai, unibertsitateko irakasle, supongo, kazetari, bai. poeta kurioski idazletik aparte, bereziki Ja, globo, bai, bai. margolari, aktore, gidoilari, Mhm. musika, tal. Baina aktore adibidez, bada ere hemen zirkulo batzuk txikiagoak direla emakumeenan aldetik. Portzentualki, Bai. portzentualki gizonezkoen artean, segurazki aktore gizonezko gehiago daude, baina portzentualki hori da, ez? Baina, bueno, Mhm. grafiko interesgarri bat. Bai, Eta bai. polita da, hau Euskal Wikilarian Kultura Elkartean dago pertsona, bueno, Marisa Barrena espatu duzu lehenengo, Bai. baina dago beste teknikaz eta asko dakien Galder González ez dakit sekula etorri da, segure irratira hitz egitera. Eta horrek datuak hartu eta grafikoak egiten habilidade berezia dauka, Begira. Mhm. eta bueno, eskertzen diogu. Uste dut batzutan Bai. grafikoki ikustea gauzak polita dela, ez? Bai, bai, bai. Twitch irratietik saiatzen gara deskribatzen, eta Deskribatzen, bai. ikusi egin daike. Eta beste mapa bat, emakumezkoen biografiak euskaraz nongoak dira. Oh, Bueno, bueno. ikusten dugu Europa osoako puntu gorriz betetako mapamundi bat, Mhm. estatu batutakoak ere asko, eta gero, Afrika edo Asia, Asia alderdi batzuk Txina eta Japonia bete Bai, ikusi ditut, bai. Afrika gutxixiago, eta Mhm. Hego Amerika, Ipar Amerika baino gutxixiago, ez? Baina etorri gaitezen, mapa egin dezagun zoom Euskal Herria ingurura, Ados. eta, bueno, pues hor puntu gorri bakoitza da Euskal Herrian jaiolekuaren arabera uste dut dela Ados. definitua, Mhm. sortutako zerbait, ez? Eta, bueno, ikusten dugu Euskarazko Wikipediak Euskal Herriko emakumezkoei arreta jartzen diela, eta logikoa da, Bai. Mhm. eta guk egin barko dugulako Euskal Herriko emakumeen, eta Euskal Herriaren berri ematea Mhm. Euskal Wikilariak egin barko dugula. Eta, bueno, gero ikusten da, inguruan, nizerdak, Gaskoina, Zaragoza, eta Gaztelan ere, badaude, emakumea biografia euskaldera, baina mapa berak erakusten digu, eta gehiago, hola, gehiago ikusten da Nafarroa, Gipuzkoa eta Bizkaia, baina, bueno, Nafarroan ere zabalduta daude puntuak, Bai, eta, bai. iparraldea, eta zazpi probintziak daude Bai. emakume biografiaz beteta, eta Mhm. segurazki Marisa Barrenaren lana ere lan lokala da, eta Bai. behiratzen du. Bueno, Mhm. hor, Bueno, grafiko batzuk, bai. eta, bueno, pues artikulua sustatun dago, eta lotura bat ere bai, bertatik, Wikipedian kolaboratu nahi duenak zer egin dezakeen, Mhm. bertan izen eman, editatu, elkarteko kide egin, eta Wikipedian bertan ere badaude loturak kontu honi, genero arrakala, oraindik badakoela, Mhm. logikoki, lau biografiatik bakarra baldin bada emakumezkoena, Bai. berri pozgarri bezala ematen dugu hemen, baina Oraindik ere. argi dago, mendaka dagoela lana, 20. Mende osorako, eta hortik aurrera. Bai, noski. Bueno, Luisjo, hoxe errepaso egin dugu, datuak eman ditugu, Bai. eta aipatu duzu, Wikipedia eta Wikilarien parte izan dezakegula, eta horixe, zuen albistean bukaera aldea ematen da informazio hori. Eta ezagutu dugu, aurrerapenak eman direla, erronka hori lortu dutela, martxoaren 8-rako zeuketen erronka hori. Bueno, ez zegoen jarritan ikuste dut alako presaz iritsi gaitezen 15.000 horretara, ez? Baizik eta, bueno, lan kontinuoa Egin da, behar dut, bai. eta justo bi markak, 125.000 eta 115.000 hori, oraintxe gainditu izana,
kasualitatea izan da, bestela ere datuak emango genitun, gora batzeko zela. Hori da. Luistxo, hementxe amaituko dugu, zerbait aipatzeko baduzu? Bueno, gainetik aipatu dezagun, Bai. sustatun eta hola, gertatzen diren jardunaldi, sarao, euskararekin, teknologiarekin, komunikazioarekin zer ikusia dutena betez ere, holakoen berri ematen dugu, eta, bueno, holako batzuen berri eman dugu, eta, bueno, bat interesgarria bereziki iruditu zaidana, datorren martxoaren 24an, Getxon izango dela, Tokikom elkartearen jardunaldia. Euskarazko tokiko edabideen elkarte bat da, herri aldizkariak eta webuneak eta lotzen ditu, irratiren bat edo badago, ez sustatuta, ez seguri irratia, ez gara Tokikom delako honen parteide, baina, bueno, gertukoak ditugula, seguru. Eta orduan, 10 urte bete zituen, igaz bete zituen 10 urte Tokikomek, baina, bueno, pues, urte pandemikoak dirala eta gainerako kontuak, urte hurreneko jardunaldi importante hau orain antolatu dute, martxo honetarako, martxoaren 24a, esan dudan bezala. Leloa jarri diote komunikabideak etorkizuna ehuntzen, eta etorkizuna behirako kontu horretan, bueno, nazioarteko gonbidatua datoz. Eta, bueno, plantel interesgarria ditu zait, eta bereziki Kataluniako, eta hobeto esan da, herrialde katalanetako ordezkaritza handi xamar bat espero da, ze katalanezko eta euskarazko medioen artean halako manifestu bat aurkeztuko dela esan digute, Tokiko komunikabideen elkarten manifestua, eta, bueno, pues hori ere interesgarria izango dela iruditzen zait, eta igual ikiko dugu aukera bertara joteko, izena eman eta zeintzuten dugun akaso, iratziko dugu sustatun, eta honlik aukera baita ere, gure zuzeneko hauetan kontatzeko. Bai, martxoaren 24an izango da hori. Gogoratzen naiz 10 urte aipatu duzu. Unibertsitatean ikasten nengoela, orduan etorri zan, Josean Rojas da, bera? Jose. Eta etorri zala Tokikom aurkeztera, unibertsitatera. Bai, Jose Rojasen kargua uste dudala koordinatzaile. Bai, horre... Ariak mugitzen dituen liberatua ez da bakarra, langile gehiago ere badaude, eta gero, claro, medio bakoitzan, hainbat kazetari eta profesional sare horretan. Baina horixe, urteak azkar pasatzen direla, Luistxo. Bueno, apuntatzen bazara jardunaldira, zautuko duzu, Jose, 10 urte zaharrago danok, baina agur esateko aukera. Primeran, hoxe, esan dugun bezalaxe, martxoaren 24an, Luistxo, bi albiste etxo hauek aipatuta, hementxe amaituko dugu gaurko saioa. Datorren aste arte, agur. Ondo izan, agur.